Arratsalde on denoi, ongi etorri Abenduko 2ko osoko bilkura honetara. Eta betiko moduen, lehenengo puntuarekin hasiko gara, aurreko batzarreko aktarekin. Ez dakit zerbait duzuen esateko horren gainean. Ez, ez. Bale, orduan, onartutzat ematen dugu. Bigarren puntura pasatzen gara, bigarren puntuan, aurreko plenoan, guztiz, erantzun barik edo lantzeko geratu ziren puntuak, errepasatzen dira. Kasu honetan, aurreko plenoan, batetik atzo, bi interpelazio egin zabezan. Lehenengo eta behin Lekeitioko poligonoari buruzkoa, komentau eban nola errepidearen ertzean ba zeuden metalezko saski batzuk, eta eskatu zaben, gai horren gaineko lanketa egiteko eta, segurtasuna bermatzeko. Orduan, hilabete honetan zehar lanketa hori burutu da, identifikatu da, gestoi horren jarri dituen enpresa, beraiekin, hitz egin izan da. Beraiek aipatu zuten hori egin zutela, ikusten zutelako batzutan kotxe txarra aparkatzen zutela eta ondorioz, kamioiak ezin zirela, ondo sartu enpresetara. Adierazi zitzaien, errepide horren eskumena udala dela eta hortaz, neurriak udala jarri behar dituela eta, hemendik aurrera, komunikatzeko udalari behar izango du eta, udalak bestetik, nolabait behintzat behin behinean, adierazi du seinaletika desberdinarekin gune horietan ezin dela aparkatu eta xestoiak kenduta daude eta kudeatu da egoera hori. Bigarren interpelazioan, gizarte ongizateari dagozkion, ikastaro eta tailerrak egon ziren, hizpide. Bertan komentatu zen, ikastaro bardinak, jarraituz gero, berez, lizitaziora atera beharko zala, eta hor plenoan bertan, Edurnek, aipatu duan, batzordean landuko zela gai hori. Mikel Garayzabali dagokionez, galdetu zaben medikuaren kontsulta, Zelaitako Osakidetzako zentroaren, handitzeari buruz, ber egoera zelan zegoen. Plenoan bertan, komentatu daben, ordua arteko informazioa, eta gero bai komentatu daben, azaroaren 26an, zelan, eskualdeko alkateak egon ginen deituta, Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuaren partetik eta bere taldetik. Bilera hartan, aprobetxatu genuen, bere ekipoko kide batekin hitz egiteko, aurreko bileretan ere bai, orain egon zen kide horrekin, eta, hartu zuen konpromisoa, urtarrilean, bilera bat deituko zuela, eta, Abadiñoko udaletxearekin aztertuko zuela zer zan egoera hori. Eta bigarren galdera izan zen Zelaitako mugikortasunari buruzkoa, eta, plenoan bertan erantzun zan. Orduan, bueno. Gero bai, komentatu zan plenoan, ez galderetan, baina bai, kreditu aldaketa batean, apur bat aber zehaztu zan gehiago gastuak, zertan bideratuko ziren. Sail desberdinetako gastua dauz, baina dokumentuan bertan dikozue, azken finean, kreditu aldaketa horiekin, aurrera eraman diren gastuak, eta, hor daukazu dokumentazioa. Bale, pasatzen gara orduan hirugarren puntura, hirugarren puntuan Geratzen da musika ikasteko Mikro, deitzea. Mikro, mikro. Bai, barkatu. Mikel Garaizabalek galdetu eban, ia zergatik, kendu indan, musika ikasteko diru laguntza. Gure baduzu nik emango. Bai, azaldu, eske kontua da hori justo esan izan galdera eskaitan, uste dut izan zen beste punturen bat, baina bai. Aurrekontuetan, esan zaben uste dut. Bai, bale, baina bueno, ebazu azaldu aldu zen. Bale. Bai, bai, zuek. Hilabete honetako kultura batzordean landu dugu berriro. Hau, otsailean egin zan, kultura batzordean landu izan, eta ikusi genuen, hau, diru laguntza emotearena, irizpideak nahiko zaharkituta egon diesela. Ze oinarriak izan ziren batez ere, Abadiñon ez dekugula musika eskola bat, eta diru laguntza hori pentsata egun, Durangon eta Elorrizon, egoten zan diferentzian. Erroldatuta eta ez erroldatu artien. Bueno, hori izan, bere momentuen jarri zan hori, diru laguntza, ba, diferentzia hori kentzeko, ordaintzeko, ba, ikasten dauzenei. Baina, claro, dakigunez gaur egun hori ez da legala. Ordaindu bida erroldatuak eta ez erroldatuak kopuru berdina. Orduen, otsailean, erabaki genuen kultura batzordien, hori diru laguntza joango zala, remanentera, eta horregatik datorren urteko aurrekontuetarako ez da agertzen, ja aurten erabaki gendulako remanentera joatia. Bai. Eskerrik asko. Bueno, zeri. Bale, eskerrik asko. Pasatzen gara hirugarren puntura. Hirugarren puntuan, babes zibileko udal plana ekartzen dugu osoko bilkura honetara. Plan hau, gobernazio batzordean landu da eta danon, aldeko irizpenarekin heltzen da honetara. Eta, bueno, laburtuko dut, zer dan, babes zibileko udal plana. Da plan bat, ba, urte luzetan Abadiñoko udalak eguneratu barik edukin dauela eta uste genuena, ba, sasoia zala, udalerri moduan, ba, egonaldi honen egoera eta emergentzia desberdinen aurrean, ba, bueno, ba, prebentziorako, larrialdiei aurre egiteko eta kudeaketarako, ba, esparru legal, tekniko eta operatibo bat ezartzea, azken finean, ba, egokituta gaur egungo legedia, esparru ezberdinena, Europakoa, estatukoa, Euskal Autonomia Erkidegokoa eta Bizkaiko Lurralde Historikokoa, ezta? Bueno, bertan aipatzen dira, esku hartzeko prozedurak eta antolaketa egitura, eta baita ere aipatzen da, bueno, ba, bolondresen figura, eta, bueno, aipatzen da zelan kudeatu be bai, teknikariez edo udal langileez gain, eta larrialdietako, langileez gain, ba, zelan herritarrek eurek be bai, hein baten, ba, egoera batzutan, eta formakuntza bategaz, eta era antolatu baten, ba, zelan lagundu ahal daben ere bai, hein baten, larrialdi horien aurrean, ezta? Jasotzen dira larrialdi mota desberdinen, aurrean, bueno, ba, prebentziorako eta aktuazioko, irizpideak, eta, bueno, zerrenda txiki bat, aipatuko dut, ulertzeko apur bat, zeren aurrean, antolatu egingo garen, ezta? Hiriko eta basoko suteak, uholdeak, industria jarduera arriskutsuak, salbai arriskutsuen garraioan edo garraio publikoan izandako istripuak, lur irristatzeak, ekitaldi handiak, ikuskizunak eta jarduerak, muturreko fenomeno meteorologikoak, bueno, gutxi gorabehera, eta, bueno, eta gero desadaptatutako pertsonen, bilatzea ere bai, ezta? Ba, azken finean, hainbat, dokumentu ditugu hori guztiak, lantzen dituenak, hilabete luzez, egon da Abadiñoko udala, bueno, ba, kanpoko laguntzarekin dokumentu hau sortzen, eta, ba, bueno, hemendik aurrera geratzen zaiguna udal moduan da, ba, formakuntzan lan egitea, ba, batetik plan honetan, era zuzenean interpelatuta dauden, langile eta arduradunena, eta baita ere, pues, herritarrei begirako formakuntzak, azken finean, ba, hemen aipatzen direlako, pauta orokor batzuk edozein larrialdiaren aurrean, ba, herritarrak baldin badakizkite, gauza minimo batzuk, ba, horrek ekartzen duelako, ba, horren orokorrean kudeaketa hobea izatea, eta gero, espezifikoki, ba, bolondres lan hori egin nahi dutenen gainean, pues, formakuntza lan zehatzagoa egin beharko da, ba, beraiekin batera lan egiteko. Eta, bueno, ba, ekartzen dugu gaurko osoko bilkurara, ba, aurrera ateratzeko helburuarekin. No, sin más, por nuestra parte, está todo explicado y trabajado desde la comisión y por parte de los miembros del ayuntamiento, entonces votaremos a favor del plan. Bai, Sara. Bai, guk ere alde bozkatuko dugu, landutako gauza bat izan da, eta bueno, gainera etorkizunean ere landu beharko ditugulako gauzak. Bai. Lo consideramos también por nuestra parte necesario este plan y que esté actualizado también, y lo valoramos positivamente, así que por lo tanto votaremos a favor. Vale, bueno, orduan, bozkatzen pasatuko gara, aldeko bozkak. Laugarren puntura pasatzen gara. Udal ordenantza arautzeko nola zaindu udal landak auzolana. Bueno, hau Rafak azalduko dau, bueno, batzordean lan duzu eta bera batzorde burua denez, ba, berak emongo dau zuzenketa. No, ba, ordenantza honetan auzobideak garbitzeko pliegotik egon dien hiru landa aterako dugu. Zelaietako jubilatuen onduen dauen landie, udaletxe osteko landie eta Matieran tirolina karrika bitarteko landie. Esan bihar ordenantzaren helburue lursail hauek bere mantenu eta erabilerarako garbiko babesei eskainiko zaiela. Aipatu baita ere, lehentasuna eukingo dabiela bertatik bizi den baserritarrak, eta bukatzeko bakarrik esan, batzordien landutako gai bat dela, eta aho betez, onartuko gauzak dela. Votaremos a favor. Bai, nik ere. Bai, guk honen inguruen gauzatxo bat badugu esateko. Bai, landu da batzordean, baina guk azkeneko batzorde horretan esan genuen herriko landa danak ez dauzela sartuten. Araudi honetan bakarrik hiru partzela dauz sartuten, esan duzu zuek. Udaletxe osteko landa, Zumelegi ibaiaren eta Erospiren arteko landa, eta gero zelaietako jubilatu etxearen aurreko landa. Guk hor azkeneko batzordien esan genuen Urkiolan badauzela, eta gainera diez, landarik eta onenak, abeltzainendako, dauz hektarea batzuk eta dauz parzela batzuk, udalenak diezenak, eta ikusten dugu, hemen ez dauzela sartute. Eta, bueno, guk eskatzen duguena da, jakitie, a ber, udalak hor Urkiolan zenbat hektarea dekozen, landa eremu moduen eta abeltzainek, ondo erabili ahal dabien eta aprobetxatu ahal dabiena. Ikusten dugu udal ordenantza hau inkompleto dauela, hankamotz dauela, da gehien be horregatik, ez da? Ze hasi da halako, lan bat egiten, hiru partzela sartu dira, baina landa guztiek ez die sartu. Eta orduen, ikusten dugu, hankamotz dauela. Eta guk uste dugu, hasten danean halako lan bat egiten, amaitu behar dela, bere osotasunean. Ze orain momentuz, guk uste dugu erdizka geratzen dela. Guk hor komentau genuen, azaldu genuen, Iñaki gure batzorde kide horretakoak ezaben, a ber egoera landa horiena, Urkiolan dauzen landa horiena, a ber, zein zan. Eta hemen, inork ez zekizen, landa horiek, dauzenik ez. Navarro bai egon zen, ez da, bertan, eta ez zekizen, hori hemen alkate izan dala, eh? Eta nik jakin gabe, bai, ze ni alkate egon nintzen nien, bueno, hasi ginen, landa eremuek, udalarenak diesenak, amonarrizek ipintzen, eta, bueno, apur bat, hor, lan batzuk egin ziren, zehazteko, nondik, hasi eta non amaitzen ziren, landa eremuek, basuek, gogoratzen zari ere bai hemen oin hortuek ipini ziren, landa horretan be bai, bueno, amonarrizek eta ipini ziren, eta hor, bueno, egin zan lan bat, hori dana, bueno, garbitu egin zan, eta, bueno, hor alkate egon nintzen ni garbi eduki naben, azkenean herri zen, landak eta lurrek, guk geuk, zaindu behar dugu zela, guk kudeatu behar dugu zela. Baikia be, Gaztelun, hor, 20 hektarea eskaz, be bai, herri zenak hor egon ziren erdia baino dute, horrek, emozien, bueno, Bizkaiko Foru Aldundiko, bueno, area batera, ez da, bertako abeltzainek erabiltzeko hori be martxan ipini zan, bale, hainbat lan egin zan, eta, bueno, hor Urkiolakoa geratu zan, hor, be bai, bueno, urte askoen dago hor, baina ikusten dugu udal ordenantza hau, bere espiritua eta ondo ikusten dugu, ondo dago, bertako herriko abeltzainek erabili ahal izango dabe, aprobetxatu ahal izango dabe, eta ondo ikusten dugu, baina orain arte esandakoaren guztiagatik konpleto ikusten dugu. Orduan eskatzen duguna da, han, Urkiolara heldu. Aztertu beharko da ondo, nondik nora dan eta guzti hori. Apur bat, Otxandixara goizen bitartien, Urtula gaineko pasau eta apur bat eskumatara, han deuz landa batzuk, gero apur bat aurrera itxu dukuen, eta ezkerretara, han, halako parleku batzuk eta pagadi bat dau, eta apur bat beratxu hau, pizti baino beratxu han be beste landa bat dau. Baina barkatu, horrek parke naturalien barruan dauz. Urkolako dana da parke naturalen barruen, bai, baina horrek ez diez erabiltzen parke naturalen barruen Zaibin, be bai, ba, udalak hainbat terreno dekoz, baina horrek, ba, AGAk kudeatzen dau, baina horrek ez dauz AGAk eta, ba, kudeatzen dau bertako familia batek. Bai, ba, udalarenak diez. Ni alkate egon nintzen be bai, hemen, udaletxea atzeko lurrek, ba, bueno, ba, bertako abeltzain batek, erabiltzearren eta garbitzearren, baina, bueno, hori ba, ahalegindu ginen, apur bat, gestio honetan kudeatzen eta erregularizatzen, eta hau ikusten dugu hasi dala lan bat, baina inkompleto dau, gure ustez landa danak ez dizelako sartu. Orduan, ba, guk, abstentzio bat bozkatuko dugu. Eta eskatzen duguna da, hori, ba, a ber, egoera hori, ba, aztertzie, berraztertzie, eta, bueno, a ber, zetan, Ez dago inongo arazorik aztertuko dugu danak, baina bakarrik sartu dugu, ordenantza honetan honek hiru landak, zergatik honek izan direlako, desbrozien plieguen sartuta egon dira. Mugarriko oin artino, bidezkina garbitzen izen duzenien, honek hiru landa bakarrik egon dira sartuta. Orduan momentuz horrek atala duguz, pliegotik eta horrek sartuko dugu, baina horrek ez dugu gure esan, denboria pasau gala, zenbat eta landa gehiago, ba, hobeto. Ba, adibidez, Miarriku jaren landak hori Bizkarra tabernan eskumaka alden zeuenak, horrek, nik enek izen, guri dizkiela, baina ez dugu inongo arazorik. Ba, hori ja, esate baterako, hori garbiketa lana ja haurek egiten da. Bai, sartu beharko leikez hemen, danok, kondizio garbikako gehiago, baina ez dugu inongo arazorik. Bai, nik ulertzen dudana da, honek hiru parzelak sartu die, momentu hontan esleipenean, desbrozi egiten dagoelako enpresa batek, eta holan, ba, merkiau urtengo dotzolako, udalari, ezta? Baina, a ber, espiritu bada, herriko abeltzainei laguntzia, osea, eta lurrik onenak, landarik onenak, ez sartzie, ba, ez dugu ondo ikusten. Osea, azkenien, udal moduen zer gure dugu? Orain, enpresa batek desbrozia egiten dauzen landak, merkiau, kostu gutxi edukitzen duelenako, bale, hori ondo dago, bai. Baina nik uste dut helburu nagusia izan behar dela, herriko abeltzainei, babesa eta laguntza emotie, eta horretarako, sartu behar diez landarik eta onenak, udalak, dekozenak, eta orain die, ba, honek aipatutako. Eta horrek ez deuz sartute barruen. Sartu, Eta, bueno, ba, sartu, sartu. bai. Hori da, inork ez daulako jakin edo, bueno, ez dakit, ardura, dira besteko ardura batantik ez daulako hartu, edo ez dakit, baina, bueno, horre lurrek, hor dauz, eta, bueno, hori da eskatzen dugu, eta horregatik, ba, guk abstenituko gara. Vale. Ez badazkio txarto iruditzen, planteatzen dut 5 minutuko receso bat gauza bat aztertzeko, eta jarraitzen dugu. Hori minutu? Bai. Mikelek esan duenaren haritik, Rafak, jarraituko dugu azalpen ematen, eta gero, ba, Aireren interbentzioa edukiko dugu. Hori da, eskerrik asko emoniko informazioagatik. Momentuz honek hiru landa sartuko dugu, baina bai hurrengo batzordeetan landuko dugu, aztertuko dugu zeintzuk die horrek zuk esaten duzu landak eta gehiago badauz gehiago. Eta ordenantza hau aldatu egin ahal da edo modifikatu egin ahal da, eta landak gehitu. Ez dugu, ez dugu. Por mi parte, decir que estamos a favor, que la ordenanza nos parece también correcta y factible, y es verdad que, bueno, por lo que ha apuntado EAJ-PNV, pues, como comenta Rafa, se estudiará, y si hay algunas landas que sumar a las que ya están hoy en día por beneficio también de los ganaderos, pues así será, ¿no? Vale, ba orduan, bozkatzea pasatuko gara. Aldeko bozka. Abstentzioak. Vale. Hurrengo puntuak ogasun batzordean landutakoak dira. Orduan, bosgarren puntua. Aldatu zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboak burutzearekiko tasak arautzen dituen udal ordenantza fiskala. Taldeko gauza bat. Bai, puntu hau, bosgarren puntu hau, ebatzi behar dugu, eramaten behar dugu. Aho batezko diktamena egin dau, eta printzipioz, bi kontutan da, ez? Aldatu, zerbitzu publikoetan administrazioko lan, gaineko tasen, zera, arautzen duen ordenantzan, aldaketa txikitxo batzuk egin bidie, gero kudeaketaren, arazorik ez daiteke egon, ez? Bata da, hogarren kontuen, zazpigarren artikuluen, A letran eta lehenengo puntuen, eta bigarrena da zabordatze eta aurreiritze zerbitzuen loturikoa. Testuetan dekozue ze aldaketak proposatzen diren, eta hauxe bozkatzen daukagu. Bai? Batzordean izan diren moduan, aho batez onartu da. Bai, Antxo. Nada, votaremos a favor. Bai, guk alde. Bai. Bai. Bale, ba, orduan, bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak. Seigarren puntura pasatzen gara, 8/2025 kreditu aldaketari buruzko iraunkortasun txostena. Bai, seigarren puntu eta Mikrofonoa. Seigarren puntu eta zazpigarren puntu gauza berdina dire, eh? Bata da zortzigarren, dekretuen, inguruen, eta beste hamargarren dekretuen inguruen, baina bixetan da, barri batea, kontatzaileak egin dauen txostenak, udaletxearen, finantza iraunkortasunei ez diotela eragiten egindako, kreditu aldaketak. Eta horren berri emotea. Horren berri, bueno, bakoitzak diputazioari bai, hori eskatzea da, eta ez dugu bozkatu dugu. Bai seigarrenin eta bai zazpigarrenin, gauza berdina, txostena duzue, informazioa eta ez dago beste bai. Bale, orduan pasatzen gara. Barkatu, bai. Komentatu, bai, barkatu. Bai, hau guk hemen ikusi duguna da, guztire, 708.000 euroko kreditu aldaketa dagoela. Eta ulertzen duguna da hori, ez da, remanentea erabiltzen dala gastu orokorretarako. Eta urtean zehar, daramagula, 708.000 euroko, kreditu aldaketa remanentetik ateratakoa eta gastu orokorretarako erabili dela. Gure ustez, diru asko da, baina, 708.000 euroko kreditu aldaketak, kopuru asko da, asko, asko, eta, bueno, a ber, remanentea printzipioz, inbertsioetako edo, ez da, halako gastu, ezohizko gastu bat edo agertzen bada, horretarako erabiltzen da normalean, ez, gastu ohikoa denean, orokorretako, eta, bueno, igual, ez dakit, gure hausnarketa da, hori, diru askotxo dala, 708.000 euro aurten momentuz gastatu dala, kreditu aldaketa hori eta remanentetik gastu orokorretarako. Hausnarketa hori. Ba, bai, hausnarketa hori bere momentu izan ere, bai, eta hausnarketa hori, ez, kreditu honek onartu daiko danoko bat, ez? Bai. Eta azalpen guztiek egin badauz. Eta zentzu horretan, orain egin behar dena da, diputaziora igon azalpenak eta abar. Gero ez dator ez, orain ez dago behar, hori egin da, diote aurrekontu guzti bat ere da. Egin dago, bai, baina asko da, osea, 708.000 euro remanenteko portzentai politxe da, osea. Supuesto, eta bere momentu ere egon ze azalpen diren, gero kapituluen eta ze eragin dat hori guztiek. Gero horren inguruan eztabaidatuko dugu, eztabaidatuko dugu, baina azalpen guztiek eman dauz. Zuen aldeko botoak ere bai, eta zuen kezka hori jasota ere bai. Zer gehitzen dugu, kontu non dugu. Zer egingo dugu izan? Kontu, hor, datorren urterako aber gitxi dutan. Ez, gure ustez, 708.000 euro, larri dela. Hori da gure esaten duguna, osea, prebisio bat, planifikazio bat, hobe hau, kreditu aldaketa remanentea erabiltzeko gehien be, inbertsioetarako, eta ez gastu orokorrerako. Azkenean, bai, zuek gastu orokorrerako, erabiltzen dan, gastu bat, datorren, aurrekontuetan, bigarren kapituluan joan beharko zen. Eta gastu finko baten moduen. Eta ez, remanentetik erabili, hori da egiten dugun hausnarketa, eta aber, datorren urterako, kreditu aldaketa, gutxi duten. Ze 708.000 euro, remanenteko ez dugu kalkulau, baina portzentai nahiko handixe da, hori da gure hausnarketa, besterik ez. Bale, pasatzen gara orduan zortzigarren puntura. Udaleko langileen ordainzarien igoera. Gai hau honetan hasi dugu batzordean landu. landu da. Hemen azken finean, bueno, estatuak jartzen dauz langileen soldaten mugak. Ondoren Eudelek ba, bere irizpideak markatzen dauz. Kasu honetan, proposatzen dena Eudelen partetik eta Abadiñoko udaleko gobernazio batzordean bat egin da, eta langileek ere bai bat egiten dute. 2025eko urtarrilaren 1etik aurrera, 2,5eko igoera hori onartzeko. Orduan, badaukagu ere bai kontu hartzailetzaren txostena, eta bertan agertzen da, igoera hau gauzatu ahal izateko, aurtengo aurrekontuetan ez daukagula diru partida nahikorik, hortaz, planteatzen duena da, 2026ko aurrekontuetan, ba, erabiltzea diru partida hau, eta hortaz, 2025eko atzerapen hauek urtarrileko nominara pasatzea. Hortaz, bueno, ba, beste barik jartzen dugu hona onartzeko. Bai, Jotxo. Nada, bueno, como bien dices y has comentado, pues sí, vamos a en el de Eudel y votaremos a favor de ello. Guk ere bai batzordean landu zan, eta bueno, aldeko bozka eskatuko dugu. Ados. Bale, ba, orduan bozkatuko dugu, aldeko bozkak. 9. puntuan EAJaren mozioa daukagu, Abadiñoko gazteen kontratazio programa egonkortzeko eta udalaren atxikimendua bermatzeko mozioa. Hau da, kasu honetan, zuek emango zuen azalpena. Bai, ba, mozioa irakurriko dut, eta euskaraz irakurriko dut. Abadiñoko gazteen kontratazio programa egonkortzeko eta udalaren atxikimendua bermatzeko mozio bat aurkezten du EAJ udal taldeak. Azalpena. Abadiñoko gazteen enplegua bultzatzea udalaren ardura sozialetako bat da eta urteetan zehar egiaztatu da tokiko gazteentzako kontratazio programak eraginkorrak direla bai prestakuntzan, bai lan esperientzia eskuratzen. Aurreko legealdian, EAJ-PNVren alkatealdian, hainbat gaztek izan zuten udalean lan egiteko aukera gazteen kontrataziorako EGC Plus 2021-2027 toki erakundeen laguntza programari esker. Programa horrek 8 eta 12 hilabete arteko lan kontratuak eskaintzen ditu, lanaldi osoan, eta horrek aukera paregabea sortzen du 16 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. EAJ-PNV Abadiñoko udal taldeak eskatu zuen udalean aurten ere 16 eta 30 urteko gazteen kontratazio laguntza programara atxikitzea. Baina momentuz ez da aurten ere programa honeri esker gazterik kontratatu. Abadiñoko udal batzar honi eskatzen zaio eta ondorioz erabakitzen du: bat. Abadiñoko udalak urtero eta modu egonkorrean atxiki dadila 16-30 urteko gazteentzat EGC Plus kontratazio laguntza programara, eta prozedurak garaiz eta behar bezala izapidetzea bermatu dadila 2026tik aurrera. Eta bigarrena, udalak bere lan eskaintzetan Abadiñoko gazteei lehentasuna emateko irizpidea txertatzea ahal den neurrian eta legeak ahalbidetzen duen neurrian. Bueno, ba, hauxe da, aurkezten dugun mozioa, bi puntu hauen erabakitzea eta hemendik aurrera, 2026tik aurrera, Europaren laguntzaz, EGC Plus 2021-2027, eta suposatzen dugu 2027tik aurrera ere bai, ba, laguntza gehiago etorriko direla, ba, erabiltzea, programa laguntza hauek eta kontratatzea, ba, aurreko legegintzaldian, egin zen bezala. Aurreko legegintzaldian, gazte batzuk kontratatu ziren, eta programa honeri esker, ba, diru laguntzak jaso ziren, eta uste dut, ba, uste dugu, ba, erabaki ona izan ahal dala, hemendik aurrera behintzat, nahiz eta legegintzaldi honen orain arte ez kontratatu gazterik, hemendik aurrera behintzat, eraginkorrean, ba, kontratatzea, ez da? Gazte hauek, ba, programa honeri esker, hori da eskatzen dugu. Bale, Patxo. Bueno, nosotros desde el Partido Socialista vamos a estar de acuerdo con la moción. Venimos reivindicando, aparte de los programas jóvenes, siempre hemos venido reivindicando un plan de empleo dentro del ayuntamiento. Siempre habéis contestado que desde Mancomunidad se está trabajando, pero como bien dice Mikel, dentro de la Diputación de Vizcaya hay muchas ayudas para ello. Entonces, por lo tanto, sí que solicitamos en este caso al equipo de gobierno que por favor se ponga un poquillo las pilas en este aspecto e intentemos aprovechar todo ese tipo de subvenciones o ayudas que tenemos por parte de la Diputación para poder fomentar empleo dentro de nuestro municipio. Hasta ahora llevamos lo que llevamos de legislatura, lo he reivindicado en dos o en tres ocasiones, pero no se ha trabajado nada en ello. Lo único que trabajamos es lo que habitualmente siempre seguimos, sota caballo rey, ¿no? O sea, bonos, psicobonos, tal, o sea, las ayudas al comercio y poco más. O sea, no hemos evolucionado, seguimos con lo que traemos desde años atrás. Entonces, por lo tanto, votaremos a favor de la moción. Vale. Bueno, nosotros también compartimos la importancia de fomentar el empleo juvenil y facilitar a las personas jóvenes las oportunidades también al acceso al mercado laboral. En relación a la adhesión del programa que AJPNV hace referencia para la contratación de jóvenes de 16 a 30 años, el Ayuntamiento de Abadiño ya tramitó la solicitud correspondiente para la subvención de ayuda en los plazos establecidos y encontrándose actualmente ahora a la espera de la resolución por parte de la entidad. Por tanto, el Ayuntamiento sí que está actuando en continuidad con la línea de trabajo desarrollada en ejercicios anteriores, porque la solicitud ya la hicimos, además EAJ-PNV fue quien nos, también nos, bueno, en tiempo y forma, lo que nos hizo es una propuesta de solicitud de subvención. Por lo tanto, eso lo estamos llevando a cabo. Y estamos a favor. Quiero decir, en cuanto al segundo punto, estamos de acuerdo en favorecer en la medida de lo posible, como bien dices, y siempre dentro de los límites legales, el acceso de las personas jóvenes a oportunidades de empleo, especialmente a través de estos programas específicos, ya cuando se establezcan, mientras están establecidos, perdón, los criterios claros de edad y de ámbito territorial. Al mismo tiempo, el ayuntamiento debe garantizar también unas políticas de empleo en una visión social e inclusiva y, como dice Pacho, empezar a trabajar, que él también alguna vez lo ha dicho, en los planes de empleo y, bueno, en 2026 esperamos poder hacer un plan de empleo. Es importante también señalar que, como sabéis, estamos en un municipio mancomunado y que también el Ayuntamiento de Abadiño da a la mancomunidad, en este caso propone a la mancomunidad una cantidad de dinero y este año también 4 personas serán contratadas también en Abadiño, pues para el trabajo de duración de 6 meses, que año a año también se viene haciendo y bueno, pues en ese contexto también el ayuntamiento seguirá. Nos comprometemos también a todas aquellas subvenciones que vayan saliendo, como bien has dicho, bueno, pues seguir trabajándolas y poniéndolas a trabajar y a valorar en las comisiones oportunas. Por ello, nosotros también vamos a votar a favor de la moción, entendiendo que el primer punto ya le estamos dando continuidad, que la solicitud está realizada en el tiempo y estamos esperando a que lleguen esas subvenciones. Y también nos comprometemos a poner una línea en los años siguientes, una partida económica para el año 2026 tendríamos que trabajarla y hacer una modificación de una cantidad de dinero para estos planes de empleo y así sucesivamente en el 26 y en el 27. Así que considerando que la moción es acertada, nosotros también vamos a votar a favor. Bai, Pablo. Bai, gure aldetik ere baiezko bozkatuko. Bai, ba, orduan bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak. Bale, 10. puntura pasatzen gara, alkatetza dekretua. Ez dakit daukazu zerbait komentatzeko. Ez. Mikel, zuek, dekretutan dekote faktura batzuk, hobeto igual, ez da? Igual, hau ez dela galdera egoetan baino. A ber, honen joaz. Bai, a ber, faktura, dekretuetan dau faktura bat, Gesmulpal SA, 13.546 euro, gero kontzeptuak esaten dau. Txon, barkatu, Esaten duzu ze proiektu da? Jo, faktura konkretu bada. Ez que orain ez dakit, baina bueno, orain ez deko ez zetan erantzun eman behar, diot, hurrengo plenoan edo erantzuten bauztazu, ba, hobeto bai, ez da, ikusi, nondik datorren gauzak, eta ya está. Kontzeptua dio participación en cobro o recaudación voluntaria de sanciones de tráfico. Ges Municipal SA 13.546 euro. Eta kontzeptuak, errepikatzen dut, participación en cobros o recaudación voluntaria de sanciones de tráfico. Ba, bueno, hau azaltzea, hau, hola, nondik datorren edo hau, faktura hau. Nahi duzu azalpena? Bai. Bueno, badakizue. Ez, hau normalean ez dugu, honek ez du. Ja, eske uste dut hori ez dabilela, beste. Bueno, a ber, uste dut dakizuenez edo bestela barreino egingo duzue, ba, multak eta hori izapidetzeko enpresa baten laguntza daukagu, kasu honetan enpresa hau. Orduan, enpresa horri ez diogu ordaintzen diru zehatz bat lan bat egiteagatik, baizik eta egiten duen lanaren arabera eta ba, jartzen diren isuen arabera, haiek jasotzen dute portzentai bat. Bale? Orduan, kasu horretan, ba, horrek asetzen du ezarritako portzentai hori, kontuan izanda guk lortu dugula faktura horren dagoen diruaren kopuru berdina edo gehiago. Hori alde batetik, bale. Orduan, egia da aurten, ba, igo dela egin den lana, ildo horretan, eta orduan, ba, bueno, ba, egia da, kopuru horiek, gora egin dutela, eta bueno, daukagun dokumentuan daukagu aurreikusita ez asko barru esleitzea, osea, lizitatzea, kontratu hau, ba, ikusi dugulako gainera handitu dela lana beste, ba, esparru batzuetan, ba, txakurrekin, bueno, zabor ibilgailuekin eta horrelakoekin, eta bueno, ba, hori da azalpena, eta bueno, aldaketak egongo dira ez asko barru. Baina, bueno, hori da, Mikelen esku uzten dut Bai, hori da. gehiago. Ulertzen dut, orain arte, bueno, dio, Bai, horrela funtzionatzen Lehengo legegintzaldian ere bai, ba, horrelako Bai. funtzionamentua izan duela udalak, eta, bueno, hortik, osea, ildo horretatik jarraitu da. Bai. Eta esaten dan moduen Markelek, ba, azken finen, bai batzuetan da, bueno, ba, errepikakorra dan zerbitzu bat danez, eta gainera, diru kopuru ere bai igotzen dabienez, pues, datorren urtean zehar, logikoena izango zen, lizitazioa ateratzea zerbitzua. Suposatzen dut hauek faktura ez dutela pasatu denbora askoen, eta orain pasatuko direla justu kopuru hau, eta horregatik. Uste dut bai. Claro, 13.500 euro pasatuko faktura bat bat batien. Bai, a ber. Esan dut, jo, Ez que, gertatu da, ba, azkenean, bueno, ba, zenbait arlotan, ba, gogorrago geratzen ari direla, edo ez dakit, baina lan handi, osea, errekaudazioa handitu da, esan dute, ba, hobeto koordinatu dira, ez dakit, baina, bueno, ba, kopuruak igo dira, osea, sistema betikoa izan da, zure legegintzaldian horrela egiten zen, eta dakidanez aurrekoetan ere. Kontratu honek gainera, a ber, ez, lizitatuko dugu, eta egin behar da. Baina egia da juridikoki ez dela beste batzuk bezala, zergatik, ba, adibidez gaur egun, kontratuak eta lizitazioak, arautzeko legean bai sartzen dira hauek, baina lege horrek, ekartzen du Espainiako legerira Europatik dauden direktibak, eta direktiba horietan kontratu mota horiek kanpoan uzten dira, esan dut, osea, ez dela hain, hain argia. Bueno, Espainian, ba, dirudienez bai, hautatu da eredu bat eta Europarekin ez du bat egiten. Baina, bueno, betidanik izan dela horrela, eta, bueno, orain, ba, saiatuko gara konpontzen ikusita errealitatea aldatu dela, eta, bueno, ba, hori ikusita aldatuko dugu eredu. Gero, dago beste faktura bat ere bai, Jose Luis de la Puente Ariñoren, izenean, 5.591 euro, eta kontzeptu bezala ipintzen dau, dirección de obra. Lehen esan dodan, ez daukazu hori zetan esan behar, normala da, eskakitzea, baina, bueno, hurrengoko plenorako edo lan, ba, behintzat, ba, ber, jakin, a ber, ze obra dan, edo ze, bai. Eta gero beste faktura bat, be bai, Rastro Remarrena, 252 eurokoa, eta kontzeptuan ipintzen dau, probalekuan omenaldia. Eta gero parentesian corregido ipintzen dau. Nik ez dakit, udalak hor, omenaldiren bat o egon dan, o zein omenaldi izen dan, edo... Rastu hamar, ba hori, aulkiak eta mahaiak eta ba, mugitzeagatik, 242 euro, eta kontzertuan esandakoa. Forbalekuan omenaldia. Eta omenaldia zein artean corregido, ez dakit. Ba, ez dakit ondo, galdetuko dut. Bai. Bai. Dekretuetan ari zaudela? Ez. Bai. Bale, ba, galderak eta eskariak, Atxo? Vale, sí. Bueno, respecto a lo que estábamos hablando, simplemente tema de comunicación. Tema de comunicación por parte del equipo de gobierno, en este caso hacia nosotros. Estamos viendo una serie de cosas, el ejemplo más claro es lo que acaba de comentar Edurne. Estamos hablando del 2026, hacer planes de empleo, cuando en ninguna comisión se nos ha trasladado eso, que yo sepa. Me vengo a dar cuenta ahora, justo cuando AJPNV ha mostrado la moción, porque lo que acaban de decir, ni se ha trabajado en ninguna comisión de promoción económica y empleo, porque ya llevamos un tiempillo sin hacer también, entonces, pues eso, yo no soy el más indicado, porque como bien sabéis, asisto a todas las comisiones y quiero intentar llegar a todas y hasta el momento estoy intentando. Entonces, claro, este tipo de comunicación yo creo que lo tenéis que tener en cuenta vosotros como equipo de gobierno, porque está dando mucho, para mí, da mucho de qué hablar. Si entre vosotros no tenéis comunicación, tenéis un problema. Eso es como la última comisión y muchas veces, en este caso, una de las comisiones de gobernación, cosa que agradezco muchas veces, el preguntar, porque tenéis esa delicadeza de preguntarnos por lo menos en algunas ocasiones, oye, ¿qué turnos tenéis? ¿Cómo estáis? Tal. Yo comparto mucho comisiones en este caso con Sara, y es verdad, se me suele preguntar, se me suele decir, y eso está muy bien. Pero, ¿qué sucede? El tiempo de, sobre todo las personas que trabajamos y que no estamos liberadas, el tiempo nuestro, en cuestiones de trabajo de turnos, y hablo en general por todos y todas, está muy limitado. Y en aquella comisión, justo teníamos una comisión, yo llamé, porque pues, todos conocéis mi trabajo, soy transportista, tal, y llegué tarde, la carretera es lo que tiene, te llamé a ti, Mikel, te dije, oye, voy a llegar tarde, si queréis empezar, que ya llegaré cuando tenga que llegar. Pero para mi sorpresa, ¿cuál fue? Media hora después, Edurne había convocado una boda. Entonces, claro, imagínate que llego a tiempo. Después de esa boda fue que empezamos casi a las 2 de la tarde, cuando la comisión estaba prevista a la 1 de la tarde, o 2:30 del mediodía. Entonces, claro, lo único que os digo es tener en cuenta ese tipo de comunicación entre vosotros y vosotras. ¿Por qué motivo? Porque, claro, nosotros los que estamos trabajando el día a día a nivel privado, ese tipo de cosas, a mí por lo menos el tiempo me perjudica, porque es tiempo que dejo de dormir. Entonces, en lo que os ruego es que tengáis un poco más de comunicación entre vosotros, porque y en muchas otras más que podría comentar, pero bueno, no me quiero extender en ello. Y ese día fue así, teníamos prevista a las 2:30 y había una boda. Yo llegué tarde y afortunadamente a mí me benefició, eso. Entonces, son ese tipo de cosas que quiero hacer hincapié en este acuerdo. Yo por el tema de... Bueno, los dos, por comenzar, pero bueno, que no he dicho que tenga ya algo en la Comisión de Promoción, sino lo que he dicho es que en el 2026 intentaremos trabajar esos planes de empleo, no que tenga algo que ya esté trabajando y que luego lo presente, no, ni mucho menos. He preguntado para tener constancia de las subvenciones y ayudas que podríamos trabajar durante el 2026 y eso es lo que he hecho referencia, que sí que consulté a ver un asesoramiento para tener en cuenta todas esas subvenciones como esta, que bueno, pues hemos entrado en tiempo y plazo, pero para poner encima de la mesa entre todos qué subvenciones tenemos europeas o de otras administraciones y qué podemos trabajar. Y yo, por ejemplo, lo que hace referencia, no solamente destinar los planes de empleo, y además soy consciente y lo he puesto encima de la mesa que no se habían trabajado, y bueno, pues que en el 2026 me gustaría trabajarlo en la comisión con vosotros. Por el otro lado de lo de la boda, yo creo que hay otras. A ver, yo la boda la convocan, bueno, la convocan, la solicitan los que se casan, es el pleno de la única sala donde está, y si luego hay otra comisión nos podemos ir a Baesgui. Es decir, Quiero decir que por ese tema algunas veces ha estado ocupado porque está la parte técnica y nos hemos ido a otra comisión, o sea, a hacer una comisión en el otro edificio, ¿eh? Bueno, yo por no tenía... Sí, pero no, lo de la boda no lo digo por la sala, sabemos que muchas veces nos movilizamos, lo digo es por ti, que tú eras la que tenía que estar en la comisión, y si convocan una boda el mismo día de la comisión, bueno, pues eso... O sea, ya eso es cuestión vuestra, o sea, yo no digo... Vale, no, por eso ya sé que no... Lo convocó Mikel y no sabía que... Exactamente, pues eso, más que nada es eso, porque claro... Se puede pasar. Sí, claro, que puede pasar, pero... Vale, más tarde y ya está. Es decir. Vale, vale. Tema, en este caso, tema de igualdad, Naiara, tenemos la baja, en este caso de la técnica. A mí sí que me gustaría pedirte aquí en el pleno una comisión para tener información, en este caso, de qué vamos a hacer en caso tal de que no venga, no esté la técnica, o sea, y aparte de ello, si independientemente de que no tengamos la técnica, tendríamos que empezar a trabajar un poquillo ciertos aspectos de igualdad, porque está el área un poco parada en este sentido, entonces, y en este caso también el consejo que nos ha pedido, pero bueno, quedamos en la anterior vez que íbamos a mirar a ver si aún no estando la técnica podríamos convocar el consejo. Entonces, sí, lo que te pediría es una comisión para tener un poco más de información de qué vamos a hacer en caso tal de que no haya la técnica, si tenemos pensado pedir otra técnica o no pedir, o utilizar los mismos recursos internos de nuestro ayuntamiento, en este caso para levantar un acta o algo, y simplemente pues eso. Vale, sí, para llamar al consejo tiene que estar la técnica, eso sí o sí, porque ella es la secretaria, entonces el consejo no se puede celebrar si no está ahí. Para lo de, en este caso, para alguna comisión o algo, para decidir a ver qué vamos a hacer. Vale, sí, pues a la vuelta de Navidades, sin problema, hacemos. Es verdad que estaba esperando y le comenté a Mikel pues que si seguía la técnica de baja, pues que igual habría que mirar la posibilidad de contratar a alguien, pero bueno, el otro día hablé con ella y en principio cree que en enero le darán el alta. Entonces, bueno, pues sí, pero sí que es verdad que le comenté que si seguíamos en esta situación, que igual habría que plantearse coger algo. Pero bueno, pues a la vuelta de Navidades se convocó una comisión y lo comentamos. Eskerrik asko. Vale. Luego otro tema que tengo es referente al plan de vivienda. Como bien te dije, Mikel, justo antes de la comisión no estaba de acuerdo con la contratación. No estaba de acuerdo con la contratación en este caso de empezar a hacer un plan de vivienda. Y fíjate que yo soy uno de los que he reivindicado aquí ese plan de vivienda, que para poder saber en qué camino vamos, en qué no vamos, cómo vamos a tirar. Entonces, te digo una serie de factores y vuelvo y toco el tema de comunicación, porque cuando convocaste la comisión, justo te solicité la información, el informe jurídico, en este caso también los tres presupuestos, porque era de un contrato menor, se envió la documentación y volvemos a lo mismo. Hemos aprobado, en este caso en el área de educación euskera, en el área de euskera hemos aprobado unos criterios lingüísticos y cogisteis, y como andamos siempre como andamos, con mucho trabajo y mucho nervio, pues se mandaron otra vez la documentación. En euskera, unos documentos, solo en euskera, sin traducir. En castellano, otros documentos. Entonces, una cosa como es un plan de vivienda, no hay que trabajar a la carrera, hay que saberlo trabajar. Te coloqué en dicho mensaje que me parecía que la intención era vender con vender, y no me equivocaba. Y luego te lo digo porque no me equivocaba. Las prisas no son buenas, Mikel. Entonces, si queremos realmente trabajar un plan, hay que saber lo primero. Cuando se trabaja un plan, un proyecto o algún estudio, yo creo que primero hay que consensuar si realmente quieres que ese plan Salgan adelante, sabemos que la democracia es así, tenéis mayoría, tal, pero si realmente queréis nuestro apoyo por parte, en este caso, de la oposición, lo primero es por lo menos escuchar. Te lo dije, no estoy de acuerdo, tal. No debatimos, sino que ya directamente, ¡pum! En la siguiente comisión ya teníamos la empresa contratada. Entonces, es lo que es el malestar mío con este plan de vivienda. Te voy a poner un ejemplo. Y esto te lo digo, más que nada, en el caso de Edurne, diagnóstico de la necesidad de cuidado de personas mayores. Entonces, Edurne nos dijo, joder, tengo de hacer un diagnóstico, estamos hablando de simplemente un diagnóstico de las necesidades personales de Abadiño, tal, se está trabajando ese diagnóstico, se está yendo paso a paso. Es así. Y dentro de ese diagnóstico, hoy Edurne nos comentaba que se va a trabajar también dentro del diagnóstico, parte de vivienda, ¿no? Claro, pero este diagnóstico ni tan siquiera se ha terminado. Ni tan siquiera se ha terminado el diagnóstico. Entonces, claro, es importante tener todas las herramientas antes de contratar a una empresa para realizar un plan de vivienda. También, el día que vino la empresa, también le dije, porque lo comentan aquí en la revista, justo, que una de las principales preocupaciones del pueblo, y eso lo sabemos, que era el estudio, o sea, era la vivienda dentro de la encuesta, eso, de la encuesta que se hizo, era la vivienda, era una de las preocupaciones. Entonces, claro, automáticamente parece que como que nos asustamos y queremos vender, venga, como el pueblo nos ha dicho vivienda, hagamos vivienda, no, hagamos el plan de vivienda, no se trabaja así. En este caso, y lo tengo que resaltar, se trabaja como está trabajando Edurne, o sea, se trabaja como está trabajando. ¿En qué sentido? En este sentido. Antes de esto nos explicó, voy a hacer un diagnóstico para valorar y luego crear y generar. Y eso es lo que se está haciendo. Y dentro de este diagnóstico también nos va a dar una serie de herramientas. Dentro de esa misma encuesta, lo dije el día que vino la empresa, no lo teníais en cuenta, ¿qué dijo el pueblo? Se le preguntó, ¿conocéis el PGU? No. Y tú mismo lo reconociste dentro de la comisión, que casi un 80% de la población no sabía ni idea que es un plan general de ordenación urbana. Y dentro de ese plan general lo vendemos aquí, las viviendas, las viviendas, las viviendas. Por eso te decía que lo único que querías era, lo veo porque esta semana llegó la revista, era sacar esto. Entonces, y lo único que te digo es que realmente para trabajar un plan primero tenemos que estar conscientes todos y todos los grupos políticos ir en el mismo camino, en la misma línea, para que ese plan tenga futuro. Y eso no lo has hecho. No lo has hecho, ¿por qué motivo? Pues porque quería sacar esto cuanto antes. Es la apreciación mía. ¿Que puede estar equivocado? Sí, pero creo que te lo dije desde el minuto uno. Lo dice aquí claramente. O sea, oferta de vivienda, se impulsará el crecimiento tal. Hablas también del... Aquí también se habla de la vivienda que se en la zona de Mucharraz. Ahí también se habla de ello. Claro, habla de que próximamente, Claro, se está trabajando, todavía no se ha firmado nada. También salisteis anteriormente vendiendo, que eso lo dije en su día, en el 2027 tendremos vivienda. Esperemos que sea así. Pero, y por mí, encantado de la vida, o sea, que hubiese, pero claro, apenas estamos empezando a firmar el convenio. Se está trabajando en las áreas y se está dando información, en este caso por parte de urbanismo, se ha hablado de paso a paso lo que se está en las reuniones, en este caso con vivienda, y estamos adelantándonos algo que al final no sé dónde vamos a llegar, porque también tenemos un estudio de metabolismo sociodemográfico de vivienda en Abadiño, en el cual yo creo que teníamos que haber profundizado un poco más dentro de ese estudio y luego ya sí valorar todos los grupos políticos del plan de vivienda, junto con el diagnóstico de las personas mayores en este caso. Y así yo creo que iríamos mucho mejor. Pero bueno, simplemente es un ruego que la próxima vez, antes de contratar, se tenga en cuenta las apreciaciones que nosotros hacemos, en este caso como oposición, porque en este caso no las tenía en cuenta. Has contratado y ya está. Es eso. Bueno, una serie de cosas un poco de lo que has dicho. Por una parte, respecto a la documentación del batzorde, que se hizo, pues, como se suele hacer habitualmente, al menos 48 horas antes, si puedes verlo, Está todo en los dos idiomas. Pasó que antes, días antes, cuando pregunté a ver cuándo os venía bien hacer esa comisión, ese momento pues para hacer el miércoles tal igual. Y el viernes me diste una serie de documentación y yo le dije al secretario, oye, para ir adelantando, pásame la documentación sobre la contratación y demás, porque me están preguntando y bueno, pues para que cuanto antes sepan lo que hay por lo menos, se pasa. Y eso fue el viernes y ahí se le dijo al traductor, por favor, los documentos que no están traducidos a un idioma o al otro, tradúcelos. El lunes tendremos que hacer el deialdi de la comisión y, por favor, a ver si pueden estar traducidos. Y la comisión del deialdi se hizo con toda la documentación en los dos idiomas. Y luego, sobre el tema del plan general, como tú has dicho y como manifiesta claramente la encuesta, por parte de una mayoría importante de la ciudadanía, se muestra que hay un desconocimiento o desconocimiento alto. Vale. Eso implica que haya que abordar el tema de la comunicación del plan general, pues de una manera más profunda. Se está intentando trabajar con la empresa de comunicación del ayuntamiento, bueno, para ver qué capacidad tiene dentro de sus recursos, o quizás haya que poner, pues, algunos recursos adicionales, pues, para comunicar de una manera más concreta y profunda el tema del plan general. Estamos intentando conseguir esa fórmula y a ver, pues, si damos con la tecla y bueno, pues, se aborda también en la comisión de cómo se espera llevar a cabo esa comunicación. Y la revista, lo que se ha intentado es, por lo menos, que la ciudadanía, o sea, lo que pone la revista básicamente es trasladar lo que ponen los paneles que han estado visibles en el periodo de alegaciones y la página web, pues se ha, digamos, trasladado la página a la revista, pues para que la gente, digamos, la tenga en casa de una manera más gráfica. Eso es lo que se ha hecho. Vale. Y respecto del plan de vivienda, bueno, yo creo que en este punto, pues evidentemente no me gusta que, no sé, estés incómodo en esta situación, eso quiero dejarlo claro, pero yo creo que aquí, pues sí que igual, no sé, entendemos de manera distinta el proceso en el sentido de que yo entiendo que realizar el plan de vivienda es un proceso en el que no está nada escrito de antemano, sino que se parte de una situación inicial que es, bueno, todos los datos que hay en el ayuntamiento, pues, el estudio del metabolismo sociodemográfico de Abadiño es uno de ellos, el plan general, la aprobación inicial de ese documento y las alegaciones es otro input, el estudio sobre los cuidados de las personas mayores de 60 años es otro input, la ordenanza que hemos hecho en los locales tampoco está del todo bien trabajado, porque no va a tener unos días suficientes para saber eso realmente el impacto que va a tener, porque bueno, tú tienes una ordenanza, pero luego eso realmente qué va a acarrear, ¿no? También tenemos una ordenanza o de ayudas al alquiler que se está programando durante años. No somos capaces de tener una fórmula eficiente, por lo que está reflejando los datos año tras año. Hicimos un intento, creo que el año pasado, de intentar modificar algunos aspectos para intentar que sea más eficaz y no lo hemos conseguido. Entonces, yo considero que, bueno, yo creo que todos estamos de acuerdo en eso, que el ayuntamiento hoy en día los medios que tiene no son suficientes para abordar un proceso de estas características. Entonces, teniendo en cuenta, pues, la importancia del problema, es una realidad no solo en Abadiño, sino, pues, en muchos municipios, y teniendo en cuenta todos esos factores que tenemos que trabajar, se entiende que es un acompañamiento de cómo hacer un proceso en el que, de manera colaborativa entre diferentes agentes, tanto las distintas representaciones políticas como el personal técnico del ayuntamiento, que igual está más pues, ligado, que puede ser igual más urbanismo, bienestar social, gasto y demás, y luego también la ciudadanía, pues Intentar con esa ayuda externa de alguien que, una empresa que nos ha llevado estos procesos, llevar a cabo ese proceso. Ese es el objetivo. Pues igual, no sé, tú entiendes que estoy intentando conseguir otras cosas, o yo qué sé, o que voy rápido, pues no sé. Ya te dije también, personalmente, pues no sé. No sé si me habré equivocado o no. Yo considero que pues tiene sentido, no sé, pero pues no sé. Yo lo único es lo que tú estás comentando, tú mismo lo estás diciendo, se está haciendo un estudio, tenemos las bases del sociodemográfico, estamos trabajando también en el área, en este caso de juventud, el tema del alquiler social, o sea, todos esos factores se están trabajando. Entonces, claro, ¿cómo quieres llegar a realizar un plan de vivienda si todavía los factores que tienes alrededor no los tienes claros? O sea, el plan de vivienda no te va a dar esa salida de esos inputs que llamas tú, no te va a dar la salida, o sea, no te la va a dar. Yo entiendo que... Bueno, simplemente es un ruego que te lo digo y ya está, sin más. Vale, vale. Por mi parte, nada más. Vale. Ez, guk ez dugu bandera askarekin. Jaizen modu ipini eta ondo pasatu. Vale, bai, barkatu, eh? Nire partetik bai, bueno, San Blasei loturiko berri bat, goizio justo, bueno, batzuri gauza eta zuzenien esan dotzuet. Deitu hau oraingo udaletxera, bueno, ba, aldundiko diputatuak, Arantxa Atutxa kasu honetan, ba, hitz egiteko, bueno, ba, prentsan agertu da dagoeneko, baina 26an, ostiralean, Arantxa aldatuko da, ja, dokumentu ofiziala, bueno, eta bertan aipatzen da, zelan, otsailaren 26 arte, animalien gaiarekin, pues, bueno, ba, izango direla bien aholkatu eta, bueno, baldintza batzuk aipatzen dagoz, eta aldundiak kasu batzuetan, baimen bereziak eman ahalko dauzela eta abar, ez? Orduan, bueno, ba, ikusita San Blas azoka otsailaren 3an dela, ba, deituz, bueno, eta Mungiako alkateari ere deitu dute, ez azkenean Mungian ere bai azoka garrantzitsua egiten da. Orduan, aipatu dagoena, izen da, printzipioz, berez, zaldiak, astoak, ardiak, edo horretako animaliak, berez, bueno, ez dakit limitazio hori, baina, geratu gara zehaztasunaz hitz egiteko eta, ja, bueno, ba, argipen batzuk eginda, ba, urtarrilaren 7, 8 edo bederatzian, ba, justo gabona pasauta segiduen, bilera bat egingo genukeela, bueno, ba, udaletxea eta aldundiaren artean, ba, ahalik eta arinen, argitzeko ze baldintza, bete behar diren San Blas, egunean, eta, bueno, ba, ahalik arinean, bueno, ba, San Blas, azokak, ba, aukiteko, bueno, ba, bai arte aukin dagoen, arrakasta hori, ezta? Eta, bueno, jakin daizue, ze bai da ia, ba, jendeak igual irakurtzen dago eta, bueno, gainera jaso eta galderak, ez? Eta, orduan, hau ez dau San Blas y tal. San Blas bai egongo dira, bale? Orduan, bueno, jakin egoera hau dagoela, eta saiatuko garela argitasun gehiago ematen, ba, informazioa daukagun heinean. Eta, bueno, ba, besterik barik, ondo pasau horretan, Bai. beti hau. Berdin..